ez da hain erreza musika talde bate aukeratzi holan, baina bueno, nire bezaroan eta musika munduen hasi nintzen momentutik asko guzti zinaten talde bat eta beti zenot asko guzti zinatela, bere gara izen zozer diferentie egin bielako eta no, abestidanak diferentie delako eta euren estilo diferentie gaitxik itoiz aukeratu dut. Iruditziate dara talde bat kanta oso ona deko zela, bateria aldetipe deusa oso onak eta bueno, itoiz izan da nintzeko talde oso importanti eta bueno, momentu ematen edo nire bizitzen markera bena. Bueno, disko bat aukeratzie egia tein oso erreza, nire buruen disko bat zanotenien pare bat agertu dire. Lehenengo Fugazin 13 Songs, nik uste dara, niretzako disko bat osorik entzun dana golpera, eta nik beti entzutu tenien gehienetan denpori badeko golpera entzutu dut disko osoa. Uste dute disko asko indi dauzela osorik entzuteko, eta hori dela bat. Eta gero beste disko bat, berez viniloan buelta asko montzatezena, izen da Tuzen amaierarik ez. Urbileko adielako eta eurek asarman handiak nizeu bidotelako, emonin joztien eurek, eta izena viniloan nire platoan buelta gehizen emon dauzen viniloa, dude barik. Kantu bat, aukeratzeko bai bada igual zaiena, baina argi eukiot ni hardcore salienaz, eta bai punk mundutik gatoz, baina Plastic Boom kanti elegidot kuizan nahi diana. Niretzako obra de arte bat momentu horretan, sartzen da teklau edo organo odolako estiloko bategaz, eta gero velocidadie, ezakit, niretzako da kanta bat asko transmituten dagoena, eta berez ez dela oso zaila, ez da kompliketan, simple bada, baina niretzako da temazo bat. Letra asko dauz oso nadienak, jente asko aipatu dauzenak, baina niretzako holan azken aldizen entzuten egonaz Tutxe Amoren Spiral in a Straight Line azkenengo diskoa, eta hor This Routine kantan esaten dugu I'm bad at taking photos of the people I love the most. I just think they will always be there when we all know that they won't. Eta, esan dugu dagoena, txarra garela edo txarra nazela argazki gertaten maite duten jentiegaz, pentsa dautelako beti gongo dila, bakigu danok ez dira gongo. Eta, entzuna ben lehenengo momentzen zen, joder, egizera, tio. Eta sartzera galerian eta maite duzun jentiegaz ez tekozu argazki askorik, momentu pilo bat ez tekozu argazki askorik, baina, azkenien jente asko uste dugu danadiela argazkiziek, danadiela jente asko argazkizietatie, maite dugun jentigaz, nik ez tekote maite duten jentigaz argazki desente bat bez egiz esan, danadie eskazak, eta esan naben, egiz da, tio. Baina, tampoco nos arrepentimos. Bitu, hau galderie, ikusi nahi nien galdetzen dala, nik izan nahen, referente pilo bat dugu ez, hardcore punden, Fugazi, Minor Threat nire talde justo kontakoak, Ian MacKaye, gero bateri pilo bat ez, eta baina beti pentsa dut, musikaz ara odoa, nire ustez, ez dut ezetzen, igual ez da izango jatorra, eta orduen erabaki dut niri musiki ezerdan transmitidu dozten pertsona bat, eta mundu honetan hasi genien erakutsi dozten pertsona bat aukeratzea, aparte Kristo musikazo dala, persona osona da, eta niri pilo bat erakutsizte. Eta edorta Pride Tuzeko gitaristia ipatu dut, baina, Tuz, en general, eurek niretzat musikari importantinetarikoa di, eta niri mundu honetan sartu doztinak, eta musiki zertan erakutsi doztinak. Orduan, sin duda, eurek. Nik beti entzun izen dute egiz esan, streaming bidez, gaztienaz eta ez dute esetu
CD edo vinilo kaseten bakarrik entzun altzien momentu horrek, egiz izan beti eukidot streamingez entzun dut. Baina bai oindala urte batzuk, hasi nintzen viniloak erosten, etxeko vinilo, tokadiskoz sarra konpondu eta viniloak erosten hasi nintzen, eta egiz esan, guztetea jate vinilo fisikoak erostie, eta kaseteren bat edo bai, egiz esan. Baina gehitzen bat, harin bizi garen honetan, egiz esan streamingez dudarik. Etxera jo bidot, zarritzen etxera joten dugu, eta Iparragirre Rock elkartea aipatuko dut. Guretzako asko suposatzen daben lekua da, maite dugun leku bat, eta hemen joten dugun bakoitzien oso espeziala niretzat, eta daude barik leku hona, jende hona, eta dana. Ikusle moduen egiz esan, leku asko aipatuko neke zeuren soinua gaitxik eta leku hona dielako, baina bere sarni gaitxik eta, ni skate mundutik eta hurbil natorrela ez, Portuko Rampi, Ondauruko Portuko Rampi aipatuko dut. Egona zen guztietan oso giro ona egon da, eta jente oso ona bai, eta dude barik zarritzen soinue, baina asko gehiago da giroa, eta berak dekon sarma hori, orduen Ondarruko Portuko Rampi ongeratu dut. Bi, etorri datez burura egiz esan nire bizitzan noran markeu edo asko inpakte doztinak, eta lehenengoa izen zen, nire lehenengo kontzertu guzti dut Gernikeko Zeppelin tabernan, ni gazte nintzela, lekue jaialdi zen primeros auxiliosek joan, eta nintzeko zen zartun taberna, zen hau posible da, hau existiut eta hori, dude barik lehenengoa. Eta gero, holan, oindala urte bi, Atabalen, inoiz egon barik, biarritzen Tutxe Amore ikusi noan. Nintzen oso Tutxe Amore salie, ordutik aurrera oso salienaz, eta izen zen kriston bolazoan. Nire ustez, soinu oso ona eta benetan inpaktuta geratu nintzen. Gogoan dekot, Bilboko Power Records uste dara dut die, erosina ezen bi vinilo golpera, lehenengo viniloak izango ziren, egiz esan. Cicatricen Inadaptados eta Scorbuton, Maldito País, holan rekopi bat de directos, ensaioak eta holan grabaketa espezialak. Eta horrek izen zen nire lehenengo diskoak, egiz esan mundu guztiak eukin biankoa zen disko bi. Bitxienez, talde horren zozer, eukin bida. Erosi duten azkenengo disko aspaldi, talde hau entzuten aspaldi entzune eukidot, baina hori diskoa erosi barik eta eukidaren aukeri erosteko eta Marmolen Declaración Total de Guerra, hori, disko bat aspaldi entzun eukidotena, guzti zinatena eta fisikoan erosi dut.